Gernika gogoratuz eta Gernika Lumuko kulturetxeak ikusentzunezko Sua Minetik Bakera obra eszenikoa aurkeztuko dute Liseo Antzokian otsailaren 25ean. Obrak bi lekukotza jaso ditu, Olatz Etxaberena, Batallon Basko Espainol taldeak hildako Iñaki Etxaberen alabarena eta Sandra Carrascorena, eta hildako Isaias Carrascoren alabarena. Arrasateko herritarrak biak indarkeria ekintza horien ostean izandako sentimenduak azaldu eta gorrototik bakera bitarteko bidea erakutsiko dituzte. Sua Minetik Bakera, Patxi Lurrak, hau da, Iñaki Peñak idatzi eta zuzendutako ikusentzunezko proposamen eszenikoa da. Mudoren, hau da, Aitor Monjeren musikarekin eta Arteman Komunikazio Etxeak ekoitzia. Proiektuak, irudiak, musika elektronikoa eta testuen irakurketak uztartzen ditu. Gai nagusia terrorismoaren biktimen dolu prozesua da. Gernikan aurkeztuko den muntaketan Maria Jauregik, Juan Mari Jauregiren alabak eta Jon Maia bertsolariak irakurriko dituzte testuak. Antzezpena datorren asteartean izango da arratsaldeko 7etan Liseo Antzokian.